Badira urte batzuk, azaroaren 8an erradiologiaren nazioarteko eguna ospatzen dela. Espezialitate honek garapen izugarria eduki du azkeneko urteotan eta ziurrenik bilakaera horren barruan interbentzionismo erradiologikoaren zatia nabarmenena izan da. Irudi metodoen bidez gidatutako operazioak dira eta haien ezaugarri nagusia da gutxieneko prozedura inbaditzaileak direla eta kasu gehienetan anestesia lokalarekin bakarrik egin daitezkeela. Gaur egun gure zerbitzuan interbentzionismoa da indarguneetako bat eta erradiologo askok parte hartzen dute bertan. Izan ere, duela 2 urte inguru interbentzionismoaren eremu berri bat inauguratu zen, hainbat areto dituena eta horrela interbentzionismoaren atal guztiak elkartzen. Interbentzionismoaren eremuko instalazio gisa, 2 angiografo biplanoko gela baditugu, horietako bat neuroerradiologiako atalerako eta bestea interbentzionismo maskular periferikoko atalerako. Badago beste gela bat egiteko prozedura diagnostiko eta terapeutiko errazak eskopiaren bidez teleaginte batekin, gainera ekografia gela bat badago, non prozedura ekogidatuta konplexuak egiten diren, hala nola drenajeak edo biopsia zailak, eta baita ere gela hibrido bat badugu, takez eta ekografia zornitua, eta hor batez ere tumoren ablazio prozedurak egiten dira, giltzurrunetan, gibelean edo biriketan adibidez. Ni interbentzionismo baskular periferikoaren ataleko kidetako bat naiz eta gure eguneroko jardueran 2 alderdi nagusi daude. Alde batetik, astean zehar goizeetan prozedura programatu ugari egiten ditugu, gure gelan, bateko gelan, beste edozein zerbitzu kirurgitakotan bezala. Egiten ditugu prozedura baskularrak, arterialak, venosoak, linfatikoak, eta baita ere biliarrak eta digestiboak. Mota guztietakoak, baina oso adieratuta paziente onkologikoari. Bigarren aldetik dago guardia lokalizatua, guk 24 orduko guardia zerbitzua ematen dugu urteko egun guztietan, eta han funtsean hilgarreak izan daitezken odol jariak artatzen ditugu enbolizazio bat eginez. Hau da, odola darion arteria itxiz. Hori guztia ahalik eta gutxien inbadituz eta kirurgia irekia saihestuz. Gero baita ere, ospitaleko batzorde batzuetan ere parte hartzen dugu, hala nola hepatokarzinoma eta sarbide baskularren batzordean. Eta azkenik, gure lanaren azken zatia, zerbitzu askotatik jasotzen ditugun interkonsulten erantzuna izango litzateke. Izan ere, hazkunde etorkizuna garrantzitsua ikusten diot, batez ere tumoren ablazioaren arloan. Gure sekzioan zehazki 2 ideia daukagu buruan. Lehenengoa eta garrantzitsuena izango litzateke erradioenbolizazioa implementatzea. Hori da teknika bat tratatzeko gibeleko lesio gaiztoak, adibidez hepatokarzinomak, metastasiak edo kolangiokarzinoma, arterien bidez tumorean bertan erradioterapia emanez. Eta buruan daukagun beste ideiatako bat da hastea genikular arterien embolizazioa egiten,
Teknika horrek balio du belaunako artrosian mina kentzeko eta horrela kasu askotan lortzen da protesia jartzea atzeratzen. Neuroradiologia interventzionista da radiologia barruko eremu espezifiko bat, non tratatu ditzakegun sistema nervioso zentraleko gaixotasun desberdinak. Printzipioa berdina izango da, azkenean kateterismo bat egingo dugu, bai ingle bitartez edo beso bitartez, sartuko gera arteria hobetara, eta nabigatuko dugu, kasu honetan buru barruko arterietara tratamendu desberdinak egiteko. Honekin lortuko dugu kasu askotan ordezkatzea buruko zirurgia ireki bat, horrek suposatzen duenarekin, eta beste kasu askotan gaixotasun batzuk alternatiba ez daukatenak tratatu ahal izango ditugu. Teknologia oso garrantzitsua da arlo honetan, eta daukagu suertea dauzkagula kirofano berriak, bi kirofano bi plano berri, non egin ditzakegun 3 dimentsiotako rekonstrukzioak oso finak, eta baita bi planotan aldi berean lan egin dezakegu prozedimentu konplexuak egin ahal izateko modu seguru batean. Volumen aldetik gehien egiten ditugun edo tratatzen ditugun gaixotasunak bi taldetan sailkatu ditzakegu, alde batetik dago patologia iskemikoa eta bestetik hemorragikoa. Hemorragikoa dira gaitz batzuk buruko hemorragia bat eragin dezaketenak, batez ere aneurismak, baina baita malformazioak edo fistulak, eta hauek gaur egun kateterismo bidez tratatu ditzakegu, bai prebentzio gisa etorkizunean ez odolik egiteko, edo baita ere odola egin duten momentuan estabilizatzeko eta hurrengo egunetan ez odolik egiteko. Zentzu honetan edo arlo honetan referentzia zentro gera, ez bakarrik Gipuzkoarako, baizik eta baita Arabako territorio osorako. Eta gero daukagu patologia iskemikoa edo iktusa. Iktusak azkeneko 10 urteotan aldaketa handiak jasan ditu, batez ere arteria handi bat, printzipal bat ixten denean trombo edo koagulo batengatik, tratamendu medikoa ez da hemen oso eraginkorra izaten, eta orain hau egin dezakegu kateterismo bidez, trombo hauek atera ditzakegu, eta ikusi dugu paziente hauen pronostiko funtzionala asko hobetu dela. Arlo honetan ere nahiko hasieratik egin ditugu tratamendu hauek, estatu mailan trombektomiekin hasi zen momentuan oso hasieratik hasi ginen, eta gaur egun ere aurrera jarraitzen dugu, daukagu orain gurekin lan egiten duen anestesia talde espezifiko bat iktus hauetarako, hori ez da leku askotan ikusten, estatu mailan, eta iruditzen zaigu abantaila handia dela. Burutik haratago, bizkarrezurren ere gauzak egiten ari gera, eta zentzu hortan adibidez tratatu ditzakegu fraktura osteoporotikoak, paziente hauek aste asko ematen dituzte ohean edo korse batekin minarengatik, eta gaur egun inzisio txiki batetik, azaletik sartuta, puskatutako bertebra hortan zementu moduko sartu dezakegu, eta lortzen dugu alde batetik fraktura hori estabilizatzea, eta bestetik batez ere mina kentzea. Lortzen dugu kasu askotan, prozedimentutik hurrengo egunera paziente hori jazutik jarri eta oinez hastea.